Astigarra gila inaugurrezko produktu fabrikatzen dituen enpresa azpeitiara da. Bueno, batez ere egurrezko astok eta ba, etxe barruako altzarik ekoizten ditugu, ba, adibidez apalategik edo botellero, kutxak eta bueno, olako beste produktu. Eta bueno, ezaugarri nagusietako bada, kiten biltzen ditugula, ba, ez egiputa eman izateko. Lehen gai bezala bertako basetako egurrera biltzen dugu, batez ere pinu egurra. Ba, bueno, esan baita pez zigilo da duela, ba, pinu hauek modu jasangarri baten bakoiztuk eta hasitako izan dela bermatzeko. Bueno, eta gure enpresan beste baloretako bat da, prozesu guzti guk aurrea ematen dugula, basoa hartuta moztetik, ba, mailerako produktu arte, eta horrek emategu, ba, produktu hobe eta optimizatuko bat lortu ahal izatea, eta bere kalitatea ona dela jakitea. Ba, guk baina arte beti ekoiztu ditugu etxe barruako produktuak. Horretxe barroko produktuetan, ba, bastanteko esperientzia duke. Baina, bueno, hain junge ikusten nola egunetik egunea, ba, jardin edo terraza edo balkoietako produktu gehiago ba, behar dien edo behar hori ikusi dugu. Baina, klar, guk genduke gabezi da, ba, kanpoko produktu horiek nola egin ez dakik gure. Ba, proiektu honetan parte hartu dugu, ba, pixkat ikusi eta ikasteko kanpoako produktu horiek nola lortu edo ze tratamentu erabili, ba, produktu horiek benetan onak izateko. Abik Euskadi mailan funtzionatzen duen kluster sektorial bat da. Gure barnean 100 enpresa baino gehiago parte hartzen dute. Eta gure helburua beti izaten da, ba, gure sektorearen lehiakortasuna hobetzea. Nola ba, proiektu konkretuen bidez. Kasu honetan, astigarrak hildainiek behar bat identifikatu zuen ba, merkatu berri bat ba, esan dezagun abiarazteko gehien linean. Eta, ba, bueno, merkatu hortan, ba, ikusten zuten, bazirela gauza batzuk aztertzeko, eta pixka bat gure laguntzarekin eta pixka bat gure ezagutzarekin ere bai, ba, bueno, teknariarekin batera egin genuen proiektu talde hau, ba, pixka bat test batzuk eta prototipo batzuk egiteko. Guztira lau egur mota ezberdin aukeratu dira, esan dako pinu radia eta tratamentu ezberdinekin, eta bestalde abeto dugulasarekin ere egin dira beste proba batzuk. Normalean laborategietan beti egin izan diren entseguak egon dira taula soltetara bideratuta eta beti ere urren iraunkortasunari lotuta. Proiektu honetan aldiz bilatzen ari ginena zen urraren portaera zein izango zen eta taula solteak hor erabili ordez egine izan duguna izan da prototipo edo produktoen prototipo batzuk egin ba, ukitxo moduko batzuk egin dira non ikus daitekeen pixka bat berosotasunean egur taulak lotuta nola funtzionatzen duten. Teknalian barruan, gure departamentuan, gure laborategian, material ezberdinak aztertzen ditugu. Adibidez, hormigoiak, silikonak, itsasgaiak, zura eta beraien deribatuak, egiten ditugun saiakerak edo testak izaten dira material ezberdina ikusteko kalitatea eta segurtasuna. Proiektu honen barruan egin izan dugun saiakera izan da egur desberdin batzuk hartuz, konprobatu nahi izan dugu ze mugimendua izan duen egur lagin desberdinak. Ensaio hauek izan dira ambiente ezberdinetan sartuz, bai uretan, kongeladorean, estufan, neurtuz, jun izan gehan beraien dimentsioak eta beraien portaera ikusiz. Bestalde egin izan dira prototipo banku txiki batzuk eta horiek ere ziklo ezberdinetan sartu ditugu berriro ere ikusteko beraien mugimendua, nola dijoen. Bestalde, beste saiakera bat izan da zaharkitze prozesu bat ikusiz rekubrimenduak, lagin haue, egurrezko lagin haue rekubrimendu desberdin batzukin nola sartuko lirateke denborarekin. Argi artifizial eta ureztatuz ikusteko nola degradatzen da rekubrimendu hori. Eta azkenik, egin izan dugun beste ensaio edo testa izan da kapilaridadea neurtzeko ensaio.